Arabako Errioxan, Barentabila udalerriko lursail esperimental batean, 4 pertsona bildu dira. Angel, jabea eta nekazaria, Ana, Neikerreko ikertzailea, Eduardo, Lasalbeko zuzendaria, eta Virginia, Lasalberen irudia arduratzen den VK Komunikazio enpresako kidea. Hau, lupulu lursail bat da. Lupulua ezinbesteko osagaia baita garagardoa egiteko. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapenerako eta azpiegituretarako sailak finantzatuta, Lupulus proiektuak Euskadiko garagardoaren baliokatea aktibatzea du xede. Proiektuaren bazkideak hauek dira: Uaga, Angel López de Torre nekazaria, Aga, Boga garagardoa, Garangar, Olbea, Lasalbe eta Azti eta Neiker. Bazkide laguntzaileak berriz, Olain eta Etxea, Hazi eta Ege, Euskal Garagardo elkartea dira. Angelek 6 lupulu barietate lantzen ditu eta horiei buruzko informazioa eman dio Anari. Barietate bakoitza inguruko klimara nola egokitzen den aztertu nahi dute, sektoreari jarraian emaitzak helarazteko. Lupulo 6 variedadeen saiatzen ari hemen, garagardogileak aukeratuak izan dira, eta hemen variedade diferentea daude, jatorri desberdinekoak, baita ere batzuk aukeratu ditugu aromengatik edo mikastasunagatik, eta ikusten egia ea zelan produtzen duten, kalidadea zein dan, eta pixkat ikusi nahi dugu agronomikoki nolako portaera daukaten. Orduan, honekin nahi duguna da, gero norbait animatzen bada, nekazari bat animatzen bada, pixka jakitea nola zikloa nolakoa da, eta erakutsi nola dijoan. Lursailak 1.200 metro kuadro ditu eta 10 urtez gutxienez ariko dira hemen esperimentazioak egiten. Landaketa iaz egin zuten, maiatzean. Angel arduratzen da lupulua egunero landu eta zaintzeaz, eta horretarako Neikerren aholkularitza dauka. Lupulua urte batzuk igaro arte ez da ekoizpen prozesuaren barruan sartuko. Irailean sasoi honetako landareak moztu zituzten, 6 metroko altuera harrapatzen duteta. Las plantas en teoría tienen que durar... Landareek teorian 20 urte iraun behar dute. Aurreneko 4 urteetan gutxi ematen dute. Orain, 2. urtean gaude. Eta pixkanaka, gero eta gehiago emango digute. Batzuk erraz gaixotzen direla ikusi dugu. Beste batzuk berriz, pisua irabazten hasiak dira. Aurreko landaketekin alderatuta, antzik ez du honek. Ia dena eskuz egin behar da. Landare iazten laguntzeko jarri ditugun sokak eta ariak hainbat aldiz zuzendu behar dira urtean, eskuz. Aurten ia 40 kilo lupulu bildu dugu. Eta zeinen txikia den kontuan hartuta, ez dago gaizki.